Eta izan duga, etorri dienen beste ekipokoak, ikusi du Agus falta zela. Eta pentsatzea etxean dezaketela, bai, pixkoa tondunak elituna naiz, pixkoa gaizki, zer ikuste jo nahi. Kriston pena egiarran, porque hartu dugu elkarri kriston kariñoa denak, eta seguraski botatu beharko dugu bat, eta hori ematen hau kriston pena egiarran. Berak pentsatzen baldin badute, nire erruak merezi duela ni alde etxera joatea, bai, dudarik gabe. Nik ikusten dut bai, garapina bat, eta hori, berak daukala eraman behar dula responsabilitate bat, baina askotan ikuste gure kabuz bagehala gai gauzak ondo egiteko. Niri behintzat iritsi zaidanaren arabera, ez zait iruditzen berak ere horrela pentsatzen dutenik. Nik gure artean inor botatu baina, osea, nik egingo nuke, ni Manuri botatuko nioke. Garen pina bat denak eta erabiten gara gitzongi eta berak jain ditu konkursu haunitz eta hori, pues igual ematia guri denari aukera bat ere txait ibitzen gaizki, así que ez dakit. Ni gustatuko litaiak, niri personalki bai. Berdin zait Manu jakitea eta aurrez aurre esate.